Mila bederatziehun ta hirurogeita zazpian urtero bezala maratoia Bostonen lehen aldiz emakume bat da betikoan gertatu da gizon batzuk hasi bultzaka eragozten beste batzuk berari laguntzen gainerakoa geldi begiratzen ta emakumei franko ere bada eraso egiten erasoa emana aurrea ez direla hartako gauza diote baina Catherine gihartsuak kontrakoa frogatu Catherine gihartsuak gutxira hirurogeita hamalauan New Yorkekoa irabaziko du kontrakoen argudioa zorroztu arren kontrakoen argudioa zorroztu arren Catherine berriak mugan azkartzen koron berriak mugan azkartzen Catherine berriak mugan azkartzen koron berriak mugan azkartzen Eskerrik asko.